Papeleran zintuan, azaron, 16en, 1973, el año 73, hasi nituan. Eta ne lehenengo lekue, eta bueno, beti amala urte neon nituan, eta beti zenuan makinan, papeleran. Makinak ituan, papela sortzen zan, eiten zan lekue. Zati, bat zeudea makinak, kalandra, kortadora, eta baina makina, eta zean lehenengo egon nituan, makina 1, esaten zikona, makina hundie, bat eta 73 zentimetroko zabalerako papela edentzien, izateguan, bestea txikigua guan, beste makina 2, 1,42 eola izateguan eurri zabalena. Eta han egon nituan, baztarreko, hiru post ura izatetuan, puesto, kondutorea, ayudantea, eta baztarrekoa, motikok, zati, motiko, han gizon ez izen, egiten segula. Han motiko izate itzen, soldauzkagun arte, eta handi etortako nahi, motikoa izate itzen, ez? Eta han egon nituan, irun bat urte egin nituan. Eta gero, Furifa, Javier, Arana, hanpora junuan lanean, makina dozen egiten zean lana, eta haren ordeko, makina dozea, ayudante, bere osabazena, Felix Osinezena, arekin, ayudante. Eta arekin egon nituan, 10 bat urte hola, eta ez 10 ez, gutxi ura jubilatu guan, eta gero ja kondutore egin dituen ni, eta aizkeneko urteek, aizkeneko 3 bat urte hola izango dituan, ja egin dituen kondutore bezala makina dozen. Nian hasi nintzen gara eta bai bukatzea 110 inguru hortan. Itxi zenen, 87 itxuan, eta gendean 110 balaun ofizina eta dana kontatu ze. Hor izatean papela kalidade honekoa, esaten ziren, egiten zian asko, makina honok egiten zian asko, estadun dago. Izatean bai kinila papela, boletin ofizial del estadoko papel guztien meniteguan, eta hori estadu behar zituen papel asko egiten zian. Gero baita kartulinea hori makina dozek zeugan eura, velozia txikigon eta orduan, eta zenbait eta lodiera izaten dek metro kuadratuko beste gramo, ez? Eta zenbait eta lodiera, zatian makina unon izateguan gehianea, 80 gramo ingurukoa hola papela izateguan, baina besten ja, 150, 200 gramo, 200 gramokoa, da diagoan kartulinea. Arek bolara hartan, mintze, salida hondi izaten zian, estrazea. Estrazeagoan, envoltoriotan ebiltzen zan, eta izateguan, eten zian, bila betetik behinola, zeuden rekorte eta zaburra, esaten zigon, papela ezertako baliatzena, hori normalen egiten zian makina unok. Aprobetxatzen zian, igual egun baten hora, estrazea behar eta orduan, estrazea eten zian asko. Eta hori bialtzen ziren, dendatan da, uraiteko, envoltoriotako paketeta egiteko, estraza. Kolorea, errekako kolorea eta nik hori kolorante, pastea, klaro, haren erotan izateguan, pastea egiten zen pulperra txikitzen di, eta handik, pasatzen dek, haren erotan, da, klaro, izateguan, papela zurie zeanena igualdek, nahazten zurieteko, nahaztegu hartzaio kurdine, eta, ez, egiten. Gero koloreek, naranja igual izan, gorri, karmina izaten zian, atentzio gehiagaz, klaro, izaten deko oso kolore fuertea, eta sobrantea, eta ure egiten denen, papela eiteko garaien uretan tortzen de pastea, eta moitu egiten dut, tela moitu egiten dut, eta han ure filtratzen dut, klaro, ure zaiten dut, kolore ura dana, eta ura erreka guteguan. Aurreti, papela egiteko, egurre ere bertan egiten zian. Nik ezautzen dituan, atzekaldeen, egur pilak eta hori. Ezautzen nian, guaitezana nola egiten zonan lana, juten zian, taierrea eta ikusten dituan pulper batzuk egosten dauten zian egurre. Baina ni neuk, 73ko ja, pasteak kanpotik ekartzen zian dana. Ez zian egiten, bertan ez zian erabiltzen zertako. Eta orduan gertatzen arek, kozio hartan ibiltzen dik, lehia, kloroa, eta hori biltzen zian. Orduan, zergeri hori dana, erreka, eta klaro, entzian, otako baztar guztiek, eta gero hemen di, hau lehenengo guan, erreken aserea, klaro, hemen di hori arte, hemen papelerak, tolosalde, hori danak, izkenen erreka hau erreta honoan, urte askotan. Izan noan, esaten zen gara hartan Europako erreka izikinen azera.
kontaminatuena, eta, klaro, ipensa, lekutik, horiora, zeudek errekazioan goitu, 50 kilometro, 40 kilometro, lehenengo momentutik, ja, erratzeko tondek. Gure aizkorrazpi guztintzeok kanal bat, aste oaz urtzen, eta aldaol arte. Erdi hemendik eskubiti, oaz urtzetik hasita, gertugo aldaolatik baino zentral bat zegoan. Zentral bat, presa bat, oain diore, martxan zeok, gero hartu elektrizidea sortzen dik Espaleon, eta Espaleoko zentralen, eta handik, ur hori, are jartzen duen 1900 da, ez, bueno, papelerea 1800 hasiko guen, baino, derecho, zati, hor ure aldaolaldetik sortzen dana, Ebrora jutendek. Ez zeu ikonutza, Kantabrikora, ez, jutendek, Mediterraneora. Orduan, hemen, orduango jauntxok edo oraintzien horko deretzok eurain, eta horri izan ditu problema. Aizkorrazpi guzie, danea zean izan maitengo dien, baina horre ongoituke 11 kilometro kanali ongo de buelta guzien txikiate. Nik askotan pasatu dira, baina sekulez ziate zitako horren, nortzak garbazeok hori, nortzeko ura baina. Eta zeudek hor, oaine, martxan zegura, ure. Gero horri izateguan. Gero baita, Osinerrek aldeti, hortire, anako zatizalierre ondortan, hanbezean prasiatxo bat, da handire ure hartzen ziren baita papelerako. Baina gehien bat goitik. Gero zeudean kanala Olaberri eta presa, gue piztinak, anezikia ziren doan nik uste diate, gue gizaldiko gintzete, gizalde arteko gehienak han ikasiteko gaitu gilarin. Ez dia itxasoak kruzatzeko lan ikasi, baina bintzete kanala kruzatzeko lan ikasi genduan da. Hola. Horre infrastruktura ikaragarri guan, ezaiten negurat, baina gero hortik handutzaldea edo don kanalen, kanala bai. Ura presa etortzen, baina han barrun, jute guan beste tubu bat. Ez zian, ura eta horre, gain hartan zituan bi deposito, han egiten ziren, ure izikinek entzeko, deposito gizate guan, hori papelera erantzita zeudean, eta barriotik, goiti bera, bidea zianan.